Maniatiko, oia. Material ona, egizan gustoko pelotak, ez dut alde handik notatzen ere pelotatatik bereta, eta bueno, pelota onak die, bereke gustatu zezkit eta aitzeki gabekok. No, favorito naiz. Garbi ez utzat izango naiz, orokorren, bueno. Ez esango izut, bakit nundik natorren, aurreneko partidun bakit ze gurre hartu nun, hankak lurren eukitzen ditut momentu zaietan ez dut pentsatzen dena bukauta daunik, eta momentu honetan ebakit ez erreztala irabazit dauten. Ondo hau, goga hondikin, favorito naiz, bale, onartzet, favorito tasun hoi, baina horrek ez dit garantizatzen inolare irabazikotenik eta bakit partida hondin barra uketela eta horta mentalizautan hau. Jokinen pelotak eta bainerek nahiko antzekok, jokatzeko pelotak, frontoi honek beti admetitzeu, pelota pixkat, motelak ez die, baina bueno, esakeratu bizik ere ezezkit irutu eta pelota egokik. Zer desberdin edan, bueno, 30 urtekin bizitzea olako gauz bat, honi jartzen naiz pentsatzen 20 urtekin izan bazan nola ongo nintzen, eta bueno, segurona buelta emango neo, nerviosogo, bueno, oaingon saiatzen nahi naiz, eta lortzen ere bai nik uste, partidu bat gehiago bezala hartzea, azkenen naizulako, ez da, mimo gehixokin prepatu, partidu berezi eralako, baina nire kasun esango nuke partidu guztik ia danak prepatzen dutela gola. Beti aldan ondona iristen saiatu, takok eta, bueno, nire manikin eta berrik eta inda, eta orduan beste partidutako itxetena, baina askoz gehiago ez dut uste ikeik daunik, eta oaingone, ezkea, gauzet diferente egiten ezkea hasiko. Zure versioi goguena ateratzea, aztu, pixkat, kontrariok, aztu, ze partidu eta ze euntan, eta bestetan bezala xe, zure versioi gogunen hori bilatu, ez da? Momentuko korputzaldekin, momentuko girokin, han zure goguena ateratzea, eta hori da, unotan irudik etzuten. Niretzako oso berezi da, behan kontra jokatzea, sigen duen bezala sigen ulako, karrera, eta zirkuloa iste moduko bat, eakusteu, biok gure lanon bat iken nahi gehala, sera hartan geneuzken ametxeak betetzen nahi gehala, eta gero, ezin jaipatu gautzi, jokatu gautzi dago final, guen entzako, mingarri izan zen, eta eske egun batzutan sinistu ezinik eta nahi honitzen, ez da, eskera xelebrea eta dena da, nola egokituan berriz erdi dena berdin eta bida.